Moriako errefuxatu kanpalenku zaharrean gaude, Eta hemen ikusten den e, guztia da e, orain dela aztebete luzea gertatutako zutearen e, ondorioa. Hemen garaibatean hamairu e, mila errefusiatu bizi izan dakoak e, dira. iritsi dira 26 mila e, izatera eta orain e, zuteak garrapatu ez zuen partean iru mila edo geratzen dira e, bizitzen. Hau da, e, akampaleku formala, legala, ez? E, eta ondorean, on, ondorengo e, zera espazioetan egona da beste kanpamendu bat e, guztiz e, informala milaka eta milaka jende bildu egin duena. Hau lotxagarria da eta hau ikustea besterik ez dago pentsatzeko zenolako baldintzetan bizi izan duen hemen e, jendea. Europak ez du moria berririk e, behar, e, hemen geratzen den kanpamendu apurra izteko e, bueno, ba, deia egiten dugu eta baita ere E, Europar komisioari eta baitako, baita Greziako gobernuari kanpamendu berririk eraiki ez dezaten Errefusiatuak e, e, azkar prozesatu egin behar dira itxi bezain azkar eta kontinentera bidalei birkokatuak izateko estatukide ezberdinetan. Badaude udalak eta gobernu asko Europasoan zehar errefusiatuak hartzeko prez daudenak eta hori lehenbailen egin behar da eta gainera prozedura arrunt bilakatu egin behar da.